Iruin herriko mankomunitateak Aspapel, ore, paper eta kartoi fabrikatzaileen Espainiako elkartearen errekonozimendu gorena jaso du 2017an egindako bilketa bikainagatik. Hau komentatuko dugu beste gai batzuen artean Aritz Aiesarekin mankomunitateko lehendakaria. Arratsaldeon eta zorionak. Mila esker eta egun arratsaldeon, bai. Bai, zer moduz, ongi? Ongi, pozik. Azkenean olako lanaren ondorioa errekonozimendu bitartez jasotzea pozik. Eta poztekoan ikuste ere gizarteak edo hiria, gure eskualdeak jasotzen duela herritarrek azken finean. Baina hori azkenean egindako kudeaketa bikaina hor dago. Nola antolatzen zarete, zen nolako kanpaina du urtea izan zen? Bai, paper bilketan, estatu mailan ikuste, ustez gara aintzindarienak eta azkenean kopuru handiena biltzen duguna. Orduan alde horretatik oso pozik gaude. Beste arlo batzutan, oraindik salto bat egiteko daukagu, ontzietan ere nahiko ongi kokatua gaude, baina egia da oraindik salto bat egin dezakegula eta gero batez ere materia organikoan hor daukagu erronka 2015tik aitzina saiatzen ari garena eta salto bat egin behar duguna horretarako ere jarri dugu martxan froga pilotoa auzoetan etxetik bereizketa ahalik eta hoberen egiteko hortan gabiltza, oso datu onak ateratzen dira. Eta 2018an ere argitaratu genuen orain dela hilabete eskas bat, izan dugu 10% gora bilketa berezian. Beraz, alde horretatik oso pozik, materia organikoan hor jarri nahi dut fokoa zeren oso garrantzitsua da hori etxetatik bereizita ateatzea, eta modu horretan kudeaketa asko errazten da, gauza bakoitza bere lekuan kokatuta, gaiak gauzak berriro zirkula egin dezakete ekonomi zirkular ideia horretan. Bai. Sari edo aitortza honi dagokionez, 3. aldia jasotzen duzuena? Bai, 3. aldiz, 3 ediziotan eginda pajarita urdin sari hau, 2015an, 2016 eta 2017an. Espero dugu eta gainera, hola izanen da, 2018an maila berean egongo garela, zeren zenbakiak osonak dira, eta laugarrenez izango gara, eta, 3 maila daude eta gu maila gorenean gaude, eta beraz, zorionak Iruin herria eta Iruin herriko bizilagunei. Bai, irakurri dudalako 40 izan zirela saridunak, baina horietatik 19 aitortza goren hori jasotakoak. Hori da, eta 19 horien artean, esan behar dugu, zeren hola da, gehien bereizten dugunak estatu mailan Iruin herriko mankomunitatea gara, beraz, argi dago, paperan behintzat ongi bideratua daukagula lana. Baina erronkak daude oraindik. Bai, erronka daude, hondakinekin gabiltza legealdi osoa lanean, jasotakoa berbideratzen, hau da, gaikako bilketa etxetik eta jatorrian ongi egitea, horretan ere, orain dela hilabete urtearekin urte hasieran jarri genuen Burlatako garbigunea martxan, oso instalazio berezia delako, zeren herritik oso gertu dago, besteak dauzkagu kanpoaldean, hipereroski inguru horretan eta baita ere Morea inguru horretan, eta gero hau beste puntu finko bat izango da Burlatako Beloso maldaren hasieran. Beraz oso kokapen ona, ere egun astero hurbiltzen dira herri eta auzoetara, eta hori nabarmendu nahi dut, zeren jatorrian bereiztearen garrantzia oso handia da. Eta batez ere gailu handiak eta beste bizitza bat ahalbidetzeko ahalbidetu izan ditugun gauzekin beste bizitza bat daukatela, da ordenagailuak, gailu elektronikoak, baita ere etxetan altzairuak edo lakoak, eta espero dugu hortik bilketa kopurua handitzea. Eduki, sistema kartoi eta paperaren horretara bueltatuz, nola esan galdetu dut, nola antolatzen zareten, zenbat edukiontzi dauden, ze...
Bai, guk azkenean gure bilketa eredua nahiko badokagu bilketa eredu ezberdinak, baina bai egia esan hirigunetan edo behintzat daukagu edukiontzia dauden toki bakoitzan daude frakzio guziak. Beira batzutan ez dago, baina beira kenduta, papera, ontziak, organikoa eta errefusa daude guztietan. Eta hori eskura eta oso gertu jartzen dugu jendearengan, orain ez naiz kapaz esateko zenbat irla daude, baina ikusten da gure kaleetan edukiontziak daudela, eta gero adibidez, badauzkagu beste eredu batzuk Iruñerrien, da adibidez Alde Zaharrean, Iruñeko Alde Zaharrean, bilketa berezia egiten dugu, papera atez-ate biltzena, kasu. Gero industrial batzuetan ere jartzen ditugu paper edukiontzi batzuk kokatuak sortzen den lekuetatik gertu, hortik kaptazioa bultzatzeko. Beraz, eredua arlo horretan ongi kokatua dago, beste batzuetan berbideratu behar dugu horregatik ere frogapilotoa eta eredu pixkat aldaketa eskatzen diguna. Herritarrak pozik daude ere, egin dituzue inkestak eta bar? Bai, oroar, bai. Nik uste jendeak onartzen duela eta barneratua duela etxetik bereizi behar dela, gero kostatzen da. Egia da, hori inkestak eta estudio soziologikoak egin ditugu, eta jasotzen duguna da jendea badakiela nola egin. Baina egia da, egiterakoan batzuta kostatzen dela, eta ontzietan eta paperan nahiko pozik egongo ginateke, baina organikoan erronka dela, berriro esaten dut, hortan badaukagula salto bat egiteko, eta horretan nabaria izaten da batzutan kostatzen dela, jakin badakigula, gure etxetan jakin badakigula, baina kostatzen dela. Beraz, nik uste dut gure planeta kontutan izaten dugula danok, oso garrantzitsua dela ere bai ikuspegi hori, ez bakarrik gure etxea, baizik eta planeta, inkluso ondia da, baina hola da, ez ikusten dugu denok nola daude itsasoak eta gure inguruak eta zer utziko dugun. Eta orduan hori kontutan izan da etxetik lanean apurka bidea egitea. Aspapelen datuen arabera, ehuneko 44,9 kilogramo errekuperatu ziren. Bai, horretan oso datu honak dira, esaten dudanez, bikoizten dugu beste inguru batzuk. Hori ere, hemen sortzen ahalmena handia izanen delako. Nik uste dut ere paperarekin aldaketak egoten ari direla, bai egunkarietan edo oso nabaria dena eta gailu teknologikoetan, baina egia da hor dagoela eta kudeatzen ari garela. Beti esaten dugu gauza bera, hondakin hoberena sortzen ez dena, baina sortzekotan gero bereizia izatea. Bai, eta hori birziklatzea, berreskuratzea, ez? Berreskuratzea, azkenean gaiak dira, azkenean gure naturak limite bat izanen duen momentu batean, eta hoberena ez da gutxiago sortzea, sortzekotan gainera bereiztea, ez? Horretan, adibidez hondakin planetan eta oso ongi bideratua dago, horretarako ere planta garatu nahi dugu tratamenduak bideratzeko eta sortzen dena bereizteko eta tratatzeko eta ongi uzteko zabortegian, orduan horretan gabiltza lanean. Bai, eta aipatu duzun sistema zirkular hori. Bai, azkenean hola da, gure hondakinak behin sortuta, harik eta badaude kanpainak eta horretan hondakin plana oso ongi bideratua dago, plastikoaren erabilera, sormena, esaten digu planak, Nafarroako hondakin planak, legealdi honetan onartutakoa, aurretik ez geneukana, esaten du 110 jaitsi behar dugula sortze kopurua. 2018an Iruñerrian 104,2 inguru igo da, baina bai egia da, igoera hori dena bere lekuan kokatu dela. Ez da berez notizia berri ona igo izana, zeren sortzea arazo bat izango zen, baina bai gero egia da gauzak bakoitza bere lekura joan dela. Orduan, esan genezake 2018an gehiago berezi dugula, 110 batean Iruñerrian eta berez niretzat berri ona dela ere bai.
Orduan, ebaluaketa positiboa iazkoa. Bueno, positiboa, bai, joera aldaketa bat ikusten dugula. Eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Azkenean, legealdi honetan hasi ginen kokatzen, hondakin plana gabe geunden, eman komunitatean ez genukan plan bat eta orain daukagu, eta martxan jartzen ari gara. Beraz, berbideraketa hori noranzko egokian jartzen ari garela uste dut, lanak eta hurrengo legealdian jarraitzeko ilusioa eta estrategia eta proiektuak badauzkagula, eta guretzat oso garrantzitsua izango da jarraitzea aldaketa horretan sakontzen, eta espero dugu hala izatea, atatzen da, baina gainera gure ideia, batez ere mankomunitatean izan da, proiektua amankomuna izatea. Hau da, adostasunean oinarritua, besteekin partekatu dugu, alden neurrian adostasunean garatu dugu, eta hola izan da. Eta behin pausuak benetan ikusten zirenean hor, ja, hasi dira batzuk aldentzen, baina gu saiatu gara legealdi honetaz haratago proiektu sendo bat egitea. Zeren uste dugu, hondakinen asuntoan beriziki, legealdi bat baina haratago daukagun arazo edo lan bat dela. Bai, horrela da, luzerako, bai... Luzerako proiektuak behar ditugu, bideratu behar ditugu denok amankomunean, azkenean gure atzean jendea egon behar da, ulertzen zer garatzen dugun, gurekin bat egiten, hau da, entitateekin edo udaletxeekin bat egiten, eta guretzat hori funtsezkoa da. Egia da azkenean ere neurri batean behartu behar dugula gauza batzuk egitera, azkenean organikoa bere lekura joateko kontzientzia eta hezkuntzaren bitartez badugu lortzen, beste pauso batzuk eman beharko ditugula. Neurri batean ematen ari gara, baina garrantzitsua da hori barneratzea. Bestela ez dakigu ze planeta utziko dugun eta ze arazoak egongo diren hemendik aurrera. Eta esan duzu, proiektu edo ekimenen artean, Burlatako garbigunea, mugikortasun plana ere hor dago? Bai, hondakin ez haratago ere, bai, gure ikuspegi estrategikoa eskualde bezala, Iruña herriarentzat, daukagu ere mugikortasuna, osasunarekin oso lotua dagoen gauza bat. Hirietan bizi garenok jasatzen duguna, herri batean ansoain, baina hiri antzadokena jasatzen dugu bai zarata, bai arnasketan, edo inkluso espazio publikoan, hau da, segurtasuna gure kaleetan, autoa gehiegi daudelako denok. Eta hori, argazki hori jaso genuen aurreko legealditik, amankomunean plan bat garatu dugu legealdi honetan, eta azkenengo pausua izango zen mugikortasun plan hau onartzea udal eta Nafar gobernuan eta mankomunitatean. Hortan gabiltza, denbora zestu, bukatzen ari zaigulako legealdi hau eta nahi dugulako onartua utzi hurrengorako, baina espero dugu martxoa eta apirila bitartean bukatzea lan hori eta proiektu estrategiko bat mahai gainean izatea, hurrengo legealdian garatu ahal izateko. Osasunean oinarritua bai, baina aldatzeko gure mugikortasun eredua hiri eta eskualde bezala. Eta egoitza berri bat, ez? Bai, garatzen ari gara. Salesas konbentua alde zaharrean, San Francisco eta aduana tartean dagoen eraikin hori berregituratu behar dugu eta barrutik ikustu eta egoitza berria egin mankomunitaterako. Azkenean mankomunitatea gaur egun handitzen joan den heinean, bere beharrak asetu ditu bulego ezberdinetan. Orduan dauzkagu hiru egoitza administratiboa eta denak bateratzen ditugu egoitza batean. Egoitza horretan ere jendearekiko arreta egongo da eta administrazio guztia esaten dudan moduan, eta uste dut kokapena berez, ona dela, jasotako eraikina, bere hausnarketa bat egin genuen legealdi hasieran, eta esan genuen zer egiten genuen holakorekin, eta uste dugu, nik hala uste dugu ere bai, alde zaharrerako berri ona dela. Azkenean zonalde horretan, San Francisco inguruan eta
behar du bultzada bat eta eraberritze horrekin lortuko dugulakoan gaude. Azkenean 250 langile edo bilduko ditugu eta jendearekiko hurbila izango delakoan eta baitez ere oso gauza garrantzitsua UMNarekin, Nafarroako Unibertsitatearekin batera egongo gara egoitza horretan, nik uste oso lotura ederra izango dela bai mankomunitatean ikuspegitik eta hala esaten digut ere bai Nafarroako Unibertsitatean ikuspegitik. Bai, aberasgarria. Aberasgarria oso, azkenean lotura horiek egunerokoan ateratzen dira aukera asko, sortzen dira. Egia da, unibertsitatea leku txikia, baina espero dugu oso bizia, azkenean izango duen espazio publikoa edo eliza zaharra, egoitza horren eliza zaharra berreskuratzean hor espazio publikoa sortuko da eta horrek erabili nahi izan du Nafarroako Unibertsitateak eta baita ere bulego bat arretarako eta informaziorako erdigunean izatea, garrantzia handia ematen diola Nafarroako Unibertsitatea horri eta guretzat neurri batean ere interesgarri izango dela. Orduan, buru belarri indarrean dagoen azkenengo, legislatura honen azkenengo txanpan. Bai, buru belarri eta gainera itxaropentsu, oso itxaropentsu eta oso pozik. Oso pozik, lana arrunte egin dugu, asko eta indar metaketa handia egon da, herriekin batera, eta nik uste dut, espero dugu, hurrengo legealdian bultzada hori jarraitzea eta sakontzea. Azkenean oso lan berezia da, jendearekiko oso hurbila dena, autobusa, hondakinak, ura, zer esan gantzake ura inguruan, eta bai, Ibai parkea, edo Ezkaba parkea hemen gertu dagoen ere bai, eta guretzat ere hor proiektu holakoak garatzea oso aberasgarria da. Bai, ikastetxekin eta bar ere aritu zarete lanean. Bai, ikastetxekin daukagu programa, hezkuntza programa bat, eta oso, momentu honetan ikustu dut ere berriro goranzko bat handia izan duena, eta nik uste, lehen komentatzen genuena, azkenean naturarekiko eta gure planetarekiko kezka edo sentsazio, guazen honen inguruan zer egiten dugun eskoletara iristen ari dira. Eskola eta haratago, daukagu programa bideratua kolektibo gehiagontzako eta jasotzen ditugu eskaerak eta zentzu horretan pozik gaude. Bai, lehen aipatu zuen hezkuntza oinarri bezala, hor kontzientzia berri bat, edo sentsibilizaziorako. Bai, uste azkenean denok esaten dugu eta sentitzen dugu naturarekiko lotura edo, neurri batea handiagoan edo txikiagoan, baina gero bai egunerokoan batzutan aldaketak egitea kostatzen da. Baina nik uste adibide gisa mugikortasunean 2018an autobus erabilera maila gorenean jarri dugu. 39 milioi bidai izan ditugu autobusan. Hori esan nahi du, hor bidai asko daude lehen beste modu batez egiten zirenak, eta seguraski autoan egiten zirenak. Beraz, autoaren erabilera jaitsi izanen da autobusara igo garelako. Egia horretan, aldaketa, kontzientzia aldaketa baldin dago bai, baina apostua ere egin da udaletxe eta mankomunitatetik gehi ekonomikoki egoera hobeagoa dela, eta hori ere kontziente gara eta denon lana da, hori ongi batea. Denon arteko lana hori bideratzen badugu, jasangarriagoa den planeta batekin lotzen badugu, are hobeago. Ez dakit, zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun? Bez, nik uste errepasoa egin dugula eta azkenean lan asko ganatzen ari garen entitate honetan eta jendeak hain gertu jarraitzen duena, edo sentitzen duena inkluso, espero dugu egindako lana pitzadura batzuk izan da ere, modu honean jaso ahal izatea jendearengatik. Esan bezala, zorionak izandako lorpenengatik eta animo lanarekin. Mila esker. Hurrengora arte. Hurrengora arte.